Zer dan? Bueno, zeuk esan, 2010an sortuniko zerbitzu psikoedukatibo bada, bere izaera printzipioz telefonikoa da, badaukagu bebai era telematikoan konsultak egiteko aukera, baina jasotzen ditugun konsulta gehienak telefonotik egiten dira. Bertan 7 profesional gaude lanean, psikologia, gizarte hezkuntzan eta gizarte lanean aditua garenok. Ekipoan gauzenok beti egon gara nerabe, haur eta familiekin inguruan lan egiten, eta horrek errazten du bertan jasotzen ditugun konsultak eta esku hartzeak hobeto eramaten. Eusko Jaurlaritza jarri zuen haur eta nerabei zuzendutako zerbitzua, familia eta bertan eta beraiekin lan egiten duten eragileentzako zerbitzua ere bada, eta badago ere gizarte guztiari zabalik, zeren eta liak esaten duen moduan, azkenengoko legeak, haur eta nerabeak babesteko legean, mundu guztiak dauka erantzunkizuna egoera zaurgarri bat, ero babesgabeko pertsona bat edo haur bat ezagutzen baduen holako egoerak komunikatzeko behar diren organismoetan edo zerbitzuetan. Bale, 2010an izan zen, 2010an hasi zen zeuk esan zerbitzua, eta lehenengo urteetan, lehenengo hamarkadan izan genituen konsultak batez ere harremanei lotuta zegoen, ez? Harremanetan sortzen ziren gatazka, familia harremanak, bikote harremanetan, lagun harremanetan, horrekin zeuden lotuta. Bigarren hamarkada honetan, 16. urtea beteko dugu urrian, azkenengo 6 urteetan eta pandemiaren ez ondorioz, baina gizarte aldaketaren ondorioz, egia da ezinegon psikologikoarekin lotuta dauden konsultak dira gehien jasotzen ditugunak, baita harremanen inguruan ere bai, baina harremanak gaur egun aldatu dira eta orduan horren inguruan gabiz batez ere esku hartzen, zelako harremanak ditugu, gero eta deskonexio gehiago, naiz eta konexio garaian egon, gero eta harremanak ahulagoak ditugu, harremanak kontsumitu egiten ditugu ere bai, eta horren inguruan agertzen diren ezinegon psikologikoak horren arira lan egiten dugu, antsietatea, depresioa, eta gaur egun asko ematen den egoera bat da hautatu gabeko bakardadea, gaur egun askok deitzen dute egoera hori salatzen, eta gu hor gaude hutsune hori betetzeko, guk beti esaten dugu eta euskaraldiarekin egiten dugu harremana, guk beti gaude belarri prest, belarri prest gaude momentu oro, ze ikusten duguna da gazteak gaur egun ez daukatela espazio horiek beraien behar izanak partekatzeko, kontatzeko eta abar. Pasan urtien 2283 konsulta izan genituen, espanago, ez dakit zehat esan duten, baina hortik uste dut daudela, gazteak egiten dituzten konsulten 40% ezinegon psikologikoari lotuta daude. Oso esanguratsua da, kontekstua zein dan ikusten dugu, eta horrek dira gehien bat jasotzen ditugu konsultak. Deietatik 10-etik 6, zuk esan duzun moduan, eskatzen dute hitz egiteko beharra, ero norbaitek entzuteko beharra, ezta? Orduan, gehien bat hortik goaz azken aldian. Batez be, orain arte esan duguna, ezta? Zelako hutsuneak betetzen ditugun zeuk esanetik, gero ikusita profesionala gaudela hemen zelako garrantzitsua den kilometro zeroko sareak sortzea, gertu gauzenak, gazteak jakitea berton gauzenak, berton nolako zerbitzuetan lan egiten dugunok, arduratuta gaudela euren gaitik, esku zabal gaudela beraiek entzuteko, azkenean komunitate barruan gehiago ulertzen gara ez kanpoan baizik, ezta?
baditugu erronka handiak, gaur egun gazteak adimen artifizialarekin ere konsultak egiten dituzte, holako konsultak egiten dituzte, eta arriskuan gaude, ez? Azkenean ez dakigu noren esku jasten diren kontsulta hauek, ez? Eta gazteak ikusten dugu beste hirugarren batzuengana doazela, baina ez dakigula zeintzuk diren. Orduan, hoba da, sare indartsuak egitea gertu gauden gertutasunean, ez? Eta gazteak gugana jotzea beste leku batzuetara jotea baino, ezta? Gaur egun badaukagu transmisio generazionalarekin bebai arazo bat, ez? Gaur egun medikuak esaten duena ez du balio, konsultatu egiten dut kanpoan, irakasleak gure seme-alabari buruz zeozer txarra esaten badigu beti gauz aitzaki bat topatzen, eta transmisio hori apurtzen den heinean, gero eta zailagoa izango da berai laguntzea, ezta? Bueno, trabarik handiena teknologian inguruan dago, ez? Nik esaten diodan moduan mugikorra Troiako zalditxo bada, ez? Eta joan gaitezke hemendik eta milaka kilometrora, baina azkenean garrantzitsua da bertan gaudenak, ez? Eta hori da nik uste dut gaur egun daukagun erronka, ez? Gazteekin konektatzea, baina fisikoki konektatzea, jakitea hor gaudela laguntzeko, eta ahalik eta dugun heinean urrundu teknologian atzean dauden interesetatik, ezta. Ez, gogoratzea, gure zerbitzua 116-111 telefonoa 24 orduz dagoela, eskuragarri dagoela gizarte osoarentzako, baina baita ere haur, nerabe, famili eta inguruan lan egiten duten eragileentzako, eta eskuak zabaltzea, animatzea gure zerbitzua erabiltzera, eta hori izango zen mezua, ezta.